Eguerdion, garbi eta ozen aldarrikatu behar dugu hemen gaude, gaur eta urteko gainerako egunetan. Emakumeen nazioarteko eguna testuinguru berezi batean iritsi zaigu aurtengoan. Urteetan, emakumeek eta mugimendu feministek egindako aleginaren ostean, aurten martxoaren 8an emakumeek planto egin dugu. Baztertzen eta zapaltzen gaituen sistema honen aurrean jarri gara. Sistema aldatu beharra dagoela aldarrikatzeko. Milaka izan gara kalera atera garen emakumeak. Gure eskubideen aitortza egin dadila exigitu dugu. Aitzakiarik gabe, makillajeri gabe. Eta garbi utzi dugu. Sistema honen aurka iraultza badator. Eta iraultza hori feminista izango da. Emakumeak izendatu behar ditugu, berezi dizuelako. Etxoei begiratu behar dugu, gora zuek ere, txalo zaparra da. Eta oraingo honetan, 5. lekuko hartuta bagoa, kale jiran, dantzan, plazara. Txalo, bero bat. Bai, Ainhoa eta Intzak, lekukoa emango dien maitan. Eta Maite Ormeño, besarka handi batek, Zazpigarren lekukoa pasako dio. Emakume honek egiten dute herri honetako historia. Emakume puntuan jarrita.